larun bat ontan, ez da? Hori da? Apirilak bat larun bata, 2023ko Zeitfesta, eta gaina guztira, 20 piko talde eta artista datoz gurekin. 20 piko talde? Bai, kanpotik. Dana egun berdina ez? Dana. Ez dakizu, produkziokoak eta kontratazio departamentukoak zeharazo itzaten nahi dian, dana eskaletan ondo sartzeko, mundu guztiak izateko bere denbora, baina super intensoa egia esan. Eta bertan, 20 talde horietatik, ze topatuko dugu, zein talde izango dira bertan? Dao, danetatik, hori kontuan hartuta Euskal Herrian gaudela eta Euskalduna gehala, evidentemente, Euskal talde pila dabe. Atzerritarrak ebai engo dira? Kanpokoak ebai, adiez, kanpotik datoz, La Moda, Zahara, La Fumiga, Don Patricio. Zagutzen zu Don Patricio? Bai, zagutzen, ez ez kontzun, baina hori da. Eta gero Euskal Herretik, Zetak, esne beltzak, gaina esne beltzak, aurkeztuko du lehen aldiz zuzenean Zeitfesten, beraien single berria. Dator gozategi da espektakular, Txiltxoko, Laien Ziarte, Kerobia. Kistora izango da, gauza jende mitikoa, jende berrilla. Eta ere adiez, Peritx Porrotxe eta Manimototx datoz. Aurreko nik usin nuen ere zure saioa gonbidatu zenitula Euskal Travestiak. Jogurina Boroba eta Albina Stardust bai datoz. Eta ni Albalina, ikusi zen duen, Egia da. Earra saioa, earra parria bota genuna hemen. Ze ona. Ondo pasatzen zu saioa grabatzen. Bai, bestela zertako torri. Hori da. Eta behin ondo pasatzea. Adibidez bai, Kukai dantza taldekoak egongo dira, Elektropotxotxe ere bai ukiko deu, Jaizkibel konpainiak egingo du desfile eta haiek irikiko dituzte Zeitfesteko ateak. Izango da egun guztiko plana, familiarra, mundu guztientzat. Berez goizeko 11:30 ja jendea sartzen hasiko da. Gure gomendioa da jendea goiz iristea, hori baizten bestela kolak sortuko dira. Baina... Zenba jende espero da? Asko, aurreko artean soldautin genuen, dana saldu zen, milaka pertsona. Nola ditu diozu salmenta dana? Sold out. Sold out. Ezkeme, ni internazionalizatzen, nahi naiz, Gero, saiatzen gara dana euskeraz kontatzen, baina badaude esaldi batzuk edo gazatzuk inglesez gelditu zaizkidala. Eta gaina gaur egun queda más cool. Gaina, holakotan, gero esaten zuen, entrenatzean nikoa, nere coachakin egotean nikoa, no? Aurten ere sold out itema dugu, zuk euskeraz ze jarriko zenuke talde kartelean. Dana salduta, edo sarreraik ez. Hori ona, hori jarriko ni, bai. Hori jarriko da.